Niretzat itxaropena ikastola izan da kristona, izan da nire bizitza, kriston lagunak egin ditut bertan. Memoriara etortzen zait kriston bibentziak, kurtso amaierako bidaiak, izan da azken finean nire bizitza, nire haurtzarotik, nire abezadora, dana, izan da dana. Gogoratzen dut, batik bat, DBH-en egindako irteerak, gogoratzen dut lehenengo urtean iparraldekoekin egindako elkartrukea, Brinasen egindako pelikula, eskiatzera joan ginen urtean hori azoka egin behar genuela, loteria saldu, eta noski azken urteko bidaia Holandara, klase guztiarekin, klase osoarekin. Gainera kontzitu genuen Balmasarako ikastola batekin, eta hori izan zen, aletxe. Nire ikuspegitik ikusita eta gainera estrukturalki edo, ez dakit nola esan, edifizio berriak egin dira. Nire ustetan edo ikusten den moduan jende pilo bat etorri da ikastolara. Zerbitzuak hobetu dira, bai autobusa, bai jantokia izan da, gogoratzen dut nengoenean, zegoen jantokiko egoera edo sistema ez ala berdina, eta niretzat edo nire ustez aldatu den modua hobera joan da. Espero dut ez nire seme-alabak, baizik eta nire jobak bertan egotea, eta proiektua aurrera eramateko jende oso kapazitatua dago hemen, beraz ikusten dut herriko ikasleen erreferentzia moduan.